Aixo, ni Mikel zu? Eder. Eder, urtazotarako. Posten izagotzeaz. Bai. Bera, gaur pixka nabil, herria zagutzen, eta justu zehazkin nun nago edo... Ba, justu zehazki Gaiartan zaude. Gaiartan nago. Bai, abantu zirben hau udalerria da, eta bai. Gaiarta auzoa. Auzoa. Eta bai. Zu nongoa zara? Ni Gaiartako. Gaiartako, bueno, bai, bueno, bai. Posten izagotzeaz. Bai, berdin. Fijatu nahi izatea hemen kanpoan, lokomotorak eta bai. Lantresna asko daudela, eta zehazki zer da. Bueno, ba, Gaiarta herri mehatxaria zen, eta justo hau, ba, da mehatxaritza museoa. Ah, mehatxaritza museoa? Bai. Ikuste badaukagu, edo? Bai, noski. Plazer bat. Bai, sartu. Hala, oso ondo. Torri metik. Bueno, bai, bai, dios. Bueno, Eder, esplikatu diozu pixka bat, Gaiarta auzo bat, baina Gaiarta oso ezaguna da, adibidez, bai. Pasionaria auzo antakoa, zer ez da? Bai, bai, bueno, hemen jaio zen, justu hemen. Hemen justu jaio zen. Hortxe, etxe hortan. Hemen ze ikusten ari gara? Hau zen antzinako Gaiartako herria. Aha, antzinako Gaiartako herria. Bai, hau gu gazteok ez dugu ezagutu, herri hau. Gure herria, hau da. Gaur egun da. Gaur egungoa, bai. Eta antzinan hemen kokatuta zegoen. Antzinan hemen kokatuta zegoen. Bai. Gaiarta, bueno, abanto zirbena mehatxaldean kokatuta dago, eta hemen Burdin minerara ateratzen zen. Eta justo herriaren azpian, Burdin minerara aurkitu zuten. Justo herriaren azpian? Bai. Gaiartaren azpian zuen mineral pila. Hori da. Aipa. Beraz, 1948an, esan zuten, alde egin behar duzue. Herria botako dugu eta... Hostias. Eta mehatxe handi bat egingo dugu. Eta beraz, herria? Herria... Zuntxituta, bai, karo. Azpien mehatza atera behar zutelako. Hori da. Herri osoa bota, jendea Gaiarta berrira joan zen, edo esker aldera be bai. Eta gaur egun duguna... Ojo, Kristo. Kontxa bigarrena mehategia. Hau da kontxa bigarrena mehategia. Bai. Desagertu zen herria, eta hau da gaur egun dagoena? Hau da gu ezautu duguna, bai. Zut ezautu duguna, hau. Karo. Aze, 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 txikiketa, ez da? Ba, bai. Ikus dezakegu nahi duzu, eh? Hau, hau ikus dezakegu gaur egun, abai gaur, primeran, jarri dezagun, garai bateko Gaiarta hementxe, ez astutzeko, eta gozen gaur egungo Gaiarta ikustea. Hori da. Hori da. Beraz, Eder, hau da, lehen erakutsi berdazuna, maketan, benetazkoa. Ojo al Kristo! Impresionantea da, ikusi, fijatzen baseate, hazen olako zuloa, ez da? Bai, bai, bai. Bai, bai. Bai, itzela. Segia esan, impresio egiten du, hemen ondotik ikusita. Bai. Kontxa bigarrena, ez da, zendiazo? Bai, zazpireun pertsona inguru egon ziren hemen lanean. Zazpireun. Hoi ze urtetan gutxi gora bera? Ba, 48an, hasi. Bai. Eta 30 urtetan gutxi gora bera, hau guztia egin zen. Aha. Gero hasi ziren, barnek aldeko, oza, galerietatik. Bai, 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 bai. Ateratzen, ba hori, Burdin mea. Bai, bai. 83 arte. Bale, bai, nula gutxi arte. Bai, bai, bai. Eta bi bendetako gauza, bai, zik, eta 48 arte, ez da? Justo herria bota, eta hasi ziren barnekaldeko ustiak eta egiten. Justo gure azpian, baude 50 km galeria. Galeria, ostia. Eta gero daude kamarak, hortik ateratzen zutela mea. Eta badago kamera oso handi bat, Burgoseko katedrala sartu zitekena. Bai. Kamera, hau baino handi guai, ez da? Itzela, bai, bai. Hau da... Bai, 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 da, hemen lurra azpila da. Gazta baten moduko. Bai, bai, impresionantea, dira esan. Eta eman zion aberastasuna mehatxaritza herriari? Nire ustez, aberastasuna beste batzuk eraman zuten, beti bezala. Beti bezala, ez da? Bai, Aitit eta osaba hemen egin zuten lan, bai. Hamengo historiak beti dira jatekorik bazutela, baina... Eskaz, beraz aberastasuna, hori uste dut lapurtu zigutela. Oira, eta lan egoerak mehatxarienak eta oso gogorrak izan dut, pentsatzen dut, ezta? Bai, ditu, hemen baditugu bi herri kirol. Aha, herri kirol? Bai, bata da, Arrizulaketa. Bai. Eta bestea, urtero egiten dugun munduko bagoneta karga txapelketa. Munduko bagoneta karga txapelketa, ojo de Kristo! Nahi baduzu, saiatuko gara. Bai, saiatuko gara, aizeak eraman baino lehen. Hori da, guazen. Bueno, Eder, esan diazu errikirola. Bai. Zertan datza errikirolon, Eder? Hartu behar da burdina. Burdina eta bagonetan sartu. Lehenengoa maitzen duenak, ba... Bale, irabazten du. Hori da. Aztea badukagu edo... Bueno, arropa horrekin... Bueno, egia esan, bai, arropa aldatu beharko genuke. Bai, doktore gizatoz. Bale, txea. Antzeko gara. Hori da.
nahi den? Itxura ja hobea, ez da? Ja, barret, bai. Bueno, vale. Nahi dezunean. Venga, ba. Iru, bi, bat, listo. Pixua, zekatera, no? Arri. Bona gallarta. Bueno, bastante chungo, ¿no está? Ostras, horror y bueno, gara, ¿eh? Horror, ¿eh? Horror, ahí. Ona, de los ona. Y ya sabes, no me han salido sentido, ¿no es? Un de berro de tamar kilo, sartu ditugu hor, ¿eh? Un de berro de tamar kilo, bai, ojo bai. Cristo. ¿Eta? Ba, me han salido cobratzeko egun batean, ama 2000 kilo sartu bar zituzten. Ama 2000 kilo cobratzeko. Cobratzeko. Egun joder. Duzuna, baino, egun aldiz gehiago. Egun aldiz gehiago. Así que, lan erreza etzen. Ez. Eta bizi modu erreza ez. Eta soldata kauskalo. Hori da. Bueno, ba, placer bat. Bai. Eta zurekin hau ezagutzea eta hau bizitzea gaur egila zen. Gora gallarta. Gau, bai. Bueno, Eder. Ni bi gauzak ingeratu naiz, lehenengo gauza, herri kirol berri bat deskubritu deu. Harriak hartu eta bagoia harriz betetzea, impresionantea da. Impresionantea baino azek herriko mina. Beraz ez da herri kirola, da gerri kirola. Geritu ditzen aste bete horrela seitxian. Amaren lajolta esatik joan, ama, amparo pezi, jain. Gerriak egin zian txakatxa. Bilbon kantatzen dute konsorziokoak txakatxa del tren, nik ezagutu nuen ederri esker txakatxa del vagón. Eta bueno, bigarren gauza garrantzitsuena, bigarren gauza zuloa, haze zuloa. La kontxa 2. Zulo ikusita ez de jakin nahi nolaikoa izango zen la kontxa 1. Zuloa ikusita gauza bat pentsatzen duen, bitako bat. Edo hemen lehen meategi bat zegon, edo Idurre eta Zuhaitz bolotara gehiagokatu dute.